Atal honetan, lau ariketaren bidez, usaimena lagun, gai ezberdinak ezagutzen saiatuko gara. Itxi begiak eta gogoratu gai hauen usaina. Erregaiarena, alkoholarena, kafearena, asmatu zein fruta diren usainagatik. Musika. Laranja. Banana. Prestatu lau ontzi izurki usaintsu ezberdinekin. Begiak estalita, ea asmatzen duzuen zer dagoen bakoitzean. Lisiba. Esnea. Prestatu lau ontzi belar usaintsuez. Ondoren, ukitu gabe, usaindu bakoitza eta gero itxi begiak. Oreganoa. Kamamilla. Menta. Eukalipto. Jarraian, besteak, eskuak belar batez igurtziko ditu, ea lehenengoak asmatzen duen zein belar den usainagatik. Kamamilla.